Lekitxon eragile berri bat sortu dugu, Duinduz deitzu hotzauna. Hau ez da abiatu zerotik, Lekitxon borroka sozialak asko izan dira azken urtietan, grebo orokorrak izan zirean, murrizketen aurkako mobilizazioak, bestelako ekimenak bebai, eta alde batetik gu horri jarraipen emoteko asmoaz gatoz, eta ez hori bakarrik. Beste alde batetik bebai, borroko honetan ibili zen intzarri eragile desberdinak, konfluiduteko espazioa nahi du sortu. Lekitxoko egoerien inguruan berbatzeko, nik uste dute, ni paino beto uste dute Lekitxoko egoerien inguruan modu kolektibo baten hausnartu behar dela. Da horrek eskatzen daua herri mailako eztabaida bat eta hausnarketa konpartido bat, analisi asko sakonagoa etxeko. Alan dabe, ja gaurdanik baukauz datuak, sistemien krisia edo kapitalismoen krisia Lekitxon bebai gogorre astindu dau eta gogor segitzen dago astintzen. Eta nik uste dut egoeria askotan pentsaino jodidu daola edo dala, sistemiak ondinoko baukozelako mekanismoak eskutateko egoeria ez. Kapitalismoa amaitzera bidean kalian segidu behar dugu. Ez dugu gauza batzuk pasaten itxi behar, baina badaga ez da, geure bideari ekitzeko, da hor alternatibak sortzeko momentua da, etxe bizitza dutzari alternatibak topa bertzakez, biharrera behira kooperatibak buruari eragin bertzako, eta bada momentua pausuk emoten azteko. Nik Lekitxo duin bat nahi dut. Nahi dut ez izatea turismoa sektore nagusia, nekazal sektoria eta arantza sektoriari injar pizkat emotia, ze Lekitxo pentsaten dut nik jentia lana etxeko gogoaz daola, da gero daukagu beste aukeria etxe bizitzia. Ez izatea lujo bat, osea, gaur eskubidea izatea. Duinduz sortu dugu, Lekitxon ikusi batu gara erko talde batzutan egon garen jente bat, eta ikusten duguna Lekitxon arazo gogorra daukaguzela, arazo sozioekonomikoak, eta hortarako pentsa dugu batzalde eragile bat lortu, batu, aztertu Lekitxoko sozioekonomia, utzun handia ikusten dugu daukaguzela, zer hemen langabezia eta etxe bizitzia eta eta hori dena aztertu eta ia guztion artean aldugun buelte ekonomiri eraldatu eta beste Lekitxon duin bat egin damontzako. Alde batetik, kalian egongo gara krisi honen erantzuliak salatzen, presionatzen eta markaten, uste dutako biziala bidea, eta horretarako herriko beste eragile batzuk dinbe lan etxeko prest gauz. Beste alde batetik, garrantzitsua da guztako alternatiben inguruan bueltak hastea, Lekitxon duintasunez lan eta bizializateko. Eta hor bezalanez, herriko beste eragileen parte hartzia ezinbestekoa da gutzeko. Duinduzek Lekitxon beste eredu sozioekonomiko bat nahi dugu eraiki, proiektu alternatibuaki, badakigu Lekitxon hainbeste proiektu dauzela martxan, ezagutu nahi dugu gehiago eta uste dugu elkarra harremana eta eduki behar dugula. Eta niz esango handik eramendit artetxu bat hartzeko, Duinduzek antolatzen daben ekintza diferentitan. Ideia zaparraetan, hitzaldizetan, alternatibetan da kale ekimenetan. Geuaz batea parte hartzeko, konpartiteko. Lekitxoren aldaketa sozioekonomikoarako zebara giltza. Aldo zuen neurrian bat gure ekimenetara.